Iker Eskibel, zorionak Euskal Herriko txapeldun eliteetan, txapelketa oso gogorra eta batez ere garrastontzuko maila gogorrean erabakian. Bigarren indezula azterketan, sub-23 txapeldunaren atzean, zer moduz junda azterketa eta batez ere nola junda azkeneko txampa hau. Bueno, karreria bastante lasai fan da, bastante zoro gisa esan, ez da iesaldi bat, nepora zuen iesaldi txikinak fan dieitzen eta bueno, azkenien heldugare isa dano batera azkenengo subidara eta bueno, hor aldandana emun eta sub-23ak irabazi uste, baina bueno, enazkiaketan nire zaharketan nabil eta bigarren nida pozik. Esan duzu, lehenengo azterketa, zuentzat azterketa berezia da, Euskal Herriko txapelketa eta bakoitzaren lurraldeko txapelketak dira txapelketa bakarrak, nun tropelo osoarekin lehiatu dezakezue, elite esan duzuen tropelo osoarekin, zer mun sentsazioak tropelo honetan? Bueno, esan duzu mogen guke karrera gutxi aldobin edade batetik aurrera, eta bueno, azkenengo urtietan mendiko biziletan ibiltzen az konpetitzen, baina bueno, karrera honetan parte hartu algauen, bueno, etorri gare ona eta sentsazio ona dukiot, así que pozik indakoak. Karrera hau, anekdota bezala da zuentzat, baina elite izalkapenean, lehenengo lauak Euskaldunetik aparteko edadean zaudete, nola ikustezu hori? Bueno, egisa da azkenengo urtietan gero eta gaztiak oso fuertea atozela, eta gero eta gaztiak pasetan dara jentia gora. Nik uste edade limitia ipini danetik, jentia edade batetik aurrera direktamente itxitzen dau eta beste gauza batzuk itxen hasten da, bueno, ondion batero batzuk bagaz biziletiakin disfrutetan dagunak, beste filosofia batekin eta bueno, posa muten da bez, olako batzuk egotia. Eskerrik asko Iker eta zorionak. Zuri.